da. 6 boto horiekin, gehiengo absolutu legala osatzen duelako. Seigarren puntua, alkate berriaren kargu hartzea. Jarraian, Anelio Urpita Etxeberria Andreak, Larrauzko alkate kargua onartzen duela behartzen du. Onartzen dezake. Eta orduan, lehenago egindako kargua, egindako ez lehenago egindako galera ingo dizu. Hitz ematen aldezu horrez eta konfiditziz Larrauzko udaleko zinegotzi karguak, alkate karguak, dakartzizun betelarrak zintzobeteko dituzula erregean ditiko legaltasunaren eta konstituzioa eta Euskadiko Autonomia Estatutua sartuko oinarrizko arabisoa errespetatu eta errespetatu araziko duzula. Legalmente izan dugu. Orduan, korporazioko udalbatzarren aurrean karguaren jabetza hartzen du, indarrean dauden xedapenek ematen dizkioten prerrogatiba, eskubide eta betebeha guztiekin. Eta besterik gabe, alkate Andreak korporazioaren jarrita ekitaldean nahi dutzak.